Pirinioetar mendigunean gibelera baldin badoa, Arzengoak oraino pizu handia du Pirineo Atlantikoetako departamenduan eta bereziki Euskal Herrian. Zenbait urte hauetan aldaketa handiek mendi eskualdeko sektore ekonomiko hau ahultzen dute. Gero eta hazle gutiago doa bortura. Etxalde bakoitzeko lan esku eskasearen gatik presentzia gutiago da mendian. Ondorioz, artaldeen zaintzeko arrangurak agertzen dira eta ardirik ez da gehiago deizten etxola gehienetan. Duela zonbait urte, kabalek ongi baliatzen zituzten lageak sasutzen ari dira. Momentu berean, turismo eta atxeden jarduerak garatzen dira mendi eskualdean, bereziki iparlatik lagunerainu. Bilakaera hauen ondorioz, baliatzaileen arteko gatazka batzu agertzen dira edo agertzekotan dira, eta kabalentzat ziren bazkalekoak galtzen dira. Aldi berean, eremu horiek garbirik atxiki behar dira, turismoa eta aisialdia jarduerentzat. Hainbat arrangura mendi eskualde hauen kudeatzaileentzat, herriak eta mendi elkargoak. Gune hauen kudeaketa berrantolatzeko helburuarekin, partaide tekniko ezberdinek tresna berri bat asmatu dute. Erabilera ainitzeko diagnostikoa. Honen xedea da mendiko jarduera guziak kontutan hartuko dituen lurraldearen kudeantza laguntzea. Mendi eskualdeko herri batzu desmartxa huntan sartu dira, Haranola, Bidarrai eta Itsasu. Hau hartu ginen gure mendietan, Itsasu eta Bidarriko mendi horietan, Iparla hartza mendi eta Irubelakasko hiru mendi horien inguruan, gio eta gehiago jende ibiltzen zela. Bidarrai eta Itsasu ez gira baitez bada urrun Baiona Angelu Miarritzeko lekutik, horren erdi batez unat egiten alda agustian, jende batez, itxolino baten egiteat. Baina jende horiek ez dira baita ezpada ohartzen mendi horiek lantresnak direla laborarien dako. Bestalde, gero eta gehiago jende ibiliz mendigune horietan, arrazo berri batzu sortzen dira. Hala nola, otuen aparkatzeko lekuak, nu nahi, izaiten aldea kromlek delako batzuen gainean edo eta zurbil, izaiten alda nu nahi utziak, zikin untziak ez ditu ono sobera zikinik ikuste, baina hori buruze behar da bizikik asuman, eta guri da haute txikiza, panoeri esker edo besenaz arrete delako batzui esker, hoi denak zaintzia. Teknikalari ezberdinek osatzen duten erabilera initzeko batzordeak bi herrietako hautetxiak ikusi ditu egoera aztertzeko eta sortzen diren galderak zehazteko. Teknikalari bakoitzak bere gaitasun eremuko diagnostiko zehaz bat egin du. Arzaingoa, oiana, ingurumena, atxeden jarduerak, ihizia eta bar. Lan luze eta sakona. Baina orohar, diagnostiko guztiak gurutzatuz agertzen den analisiak hautetxiak argitzen ditu eta bide beretik laguntzen lurraldeko erabilpen ezberdinak kontutan hartzen dituen programak proposatzeko. Aterabide konkretuak mendiguneen kudeatzailentzat. Ni laboraria ez izanez, aniz gauza ikasi ditut laborantza eta hartzeinen lani hartzeko maneretaz. Eta herri baten kudeatzeko lagungarri zait, eni hasteko, naiz kontseiluan bai dituzten kontseiler batzu laborariak binen personalki erakaspen handiak ekarri dauzkit diagnostiko lan horrek. Lan horren ondotik ohartu gira, gero eta gehi gutio jende zela mendi horren garbikia txikitzeko, hor aipatzen dut biztan da, hartzain laborariak. Eta baitezpadakoa dela mendi horren garbikia txikitzea. Beraz, pentsatzen dugu, inala baldintza honetan behar ditugula arrazi hartzain laborari horiek lanean, mendi hori denenako garbia izan dadin. Eta ondoan ibiltzen dien jendeak behar dela inala eskolatu, ez bitira noa naizki eta nunahi ibiltzen al leku beresi horietan.
Diagnostiko hori esker, bertze gauza batzut ere hasi dira, adibidez, bidarin AFP baten muntatzen eraikitzen edo egiten ari gira, bon, pentsatzen dut horren ondorio bat dela, zentaz diagnostiko hori egiten ari zirelaik, ikerketa egiten zuztelaik laborari eta hartzeinen artean. Bon, behar hori agertzen zen zometuen zuendako hasteko eta beraz, bon, bai dila 6-7 hilate edo gehiago behar ba, AFP horren egiteko bilkura zonbaitzu egin dira eta ara, ze ondorio ekartzen alduen diagnostiko horrek. AFP batekin egiten aldira korxil batzu muntatu mendian, nitakita gero ur leku batzu antolatu kahalen dako, gero bide zonbaitzut ere arrimatu, bon, orokorki bere lanen baldintzak hobetu. Holako lamaten eramaitea beti interesanta da, zenta nahitez obikisioño zautzen da gure ingurumena, beste jende ingurumen hortan diren jende guziek parte agazten alda lanoitan, eta uste dut emaitza onbaten ukaiteko hori gauza garrantzitsua dela.